Txigita, etxearen zoriona dio euskal egan zaharrak. Hauxe da gure egunko mintzagai. Etxea, euskal etxeak zeren eta probintzi bakoitzak baitu bere arkitektura propio. Hemen gaude saran, lehenbiziko etxea bisitatuko duguna Ortilopitz deitzen da. Gure lehen gomitaren amatxi bertan bizi zen, bordari zerali. Goatzen ba, Ortilopitz etxearen deskubritzera. Yep, Eliez, egunon. Egunon, ongi etorri. Mil esker, Eliez, ze etxe edera. Noske amazazpigaren mendekoa Ortilopitz deitzen dena, berean atxikia, zer gaitik autu hori? Orduan, amazazpigaren muntatu zutelaik bezala dago. Zeintzat, zenez da hemengo eskualdunek izan dezaten Lapurdiko etxearen errestu bat, eta kanpotarrek ere ezagutzeko zert nolako etxeak gintuen hemen Lapurdiko ontasunetan, amazazpigaren mendean. Beraz, likukoa dugu etxea, eta zinez, hor, konprenitzen dugu euskal etxean eta batez ere Lapurdiko etxeen orientazioa biziki importantea baita. Bai, importantea, zenez etxean zinak izaten ziren gehienetan ekialderat alde muntatuak. Ola etxe gibeleko aldea mendebaldean izaten zen, zenez mendebaldetik heldu zaiku denbora txarra. Enbata, izea, dana, euria. Euria, eta gero ere ez ginuen ez zuten behin etxe bat muntatzen kasko baten gainean, aizearen gatik, eta ez bereko aldetan ere uraren gatik. Eta gauzak etxe bat muntatu behino lehenago pentsatzen zituzten. Hau da, bai. Eta hor zinez, bada iturria, nun latxagia, baden ere, hor ikusten da ere zinez proporzionatua dela etxea. Orekatua, neurrikoa. Neurria ere kasu egiten zioten, unen etxe haintzinunen zabaltasunak egiten ditu 12 metra largo. Eta gero luzetasunean ditu 18 metra. Bai. Orduan, familiak kabitzen ziren. Familiak eta hartaldeak eta denak etxe barnean egoten ziren, bai. Bai, segur. Eta hor, beraz, ikusten da ere bai, teila azpia ere bai, zizelkatua dela. Obra bat da. Obra eta gauza ederrak maite zituzen egitea, eta jakimer da ere, hemen saran eta bertzelekoetan ere, itxasuntziak egiten itzen ziren sarpanterak, itzen ziren ere guen etxeak muntatzen. Eta horako gauza launduak eta balkoia bezala. Balkoia ere, siriak launduak dire, lanekatuak dire, Elizako galeriak bezala. Orduan sartuko gira. Zure etxerat. Goazen Ortilopitz barnerat. Eliez, jakin nahi nuke, beraz, nun aurkitzen garen hemen sukaldea eta lehen soilaruan, lehen estaian? Lehen estaian, zenez da bereko aldean zalitegiak ditugu. Eta behaz hola hartaldearen berotasuna ere upatzen zen, eta hartaldea ere zaintzen altzen sukaldetik, haitzen ziren gauza frango. Aipatzen baituzu hori, beti dut gogoan, zergaitik Euskal Herrian, kasu gehienetan, etxeak frango handiak diren. Gu libertate osoan bizi ginen, hemen lana egiten mari mazinuen eta dirua irabazten mari mazinuen, zuretzat eta egientzat izaten zen. Etzen, ez dakit nongo kondeari edo senyorari pagatzen impuestorik hemen, behaz hemen eskualeriko eta lapurtarrek etxe handiak egiten zituzen, zen ez da dirua bazuten. Eta hemen saran, baziren ere arrantzaleak eta balea izatan ibilitakoak eta makaiu arrantzaleak ala iraiten da ere. Gu hemen saran, Donibane loitzunetik 10 kilometrotan gira bakarrik. Beraz, arront urbil.
Eta gero ere ez da antzi behar, muga dugula hemen. Egia. Eta gauaz ere atzen ginen batzuetan lanean, gauiko laneakin. Basen afagan ere eta Suberun badira toki berdinak. Hau ari bat eta hiru provintzien artean arkitekturan hots. Eta hemen beraz egiten zen. Hemen beraz basera garbitzeko ahia erraten zaio lekua, eta hemen bere burua garbitzekoa dutxa. Bai, dutxa ere sukaldean. Ahia, eta dutxa hemen sukaldean izaten zuten. Zen ez da supaztera hor dugu, ura hor berotu, eta ben burua hemen garbitzen zuten. Supaztera aipatu baituzu, hor zinez ikusten da honen importantzia supaztera eta labea beraz. Eskualetik kanpo nobleziak zuen bakarrik derecho izatea ogi labea, eta impostuak ere pagazten zituzten jende normalari ben ogia erretzeko. Baina hemen impostorik ez ginuen alde horretaik ere, behaz etxe bakotsak bere ogi labea izaten zuen etxean. Haunitz gauza janeko aipatu ditugu, baina baita ere izena zer den, zer egan nahi duen, Ostilupitzek jakin nahi nuke. Etxea egiten zuten lekuko izena hartzen zuen etxeak, Usaian, behaz da Hortilopitz heldu dago, hortz lapitz izinetik, eta behaz demoraetan, etxeetan biziziren jendeak hartzen zuten etxearen izena. Behaz horrentzat Hortilopitz tarrak izaten ziren. Gaurko egunean ere, guen tartean eskuaraz mintzatzen gaileik, ez dugu guen izena ibiltzen. Ibiltzen dugu Usaian guen sort etxearen izena. Etxeak hartzen du gaina beraz. Etxe batekoak gira eta nahi edo ez, etxe hartakoak egonen gira. Badirudi etxea dela zuen jabea eta ez alderantziz ordean. Gu gira etxeainak ez dago etxea guena. Hoi da guen eskualdunak olakoak gira. Nahi edo ez, olakoak gira. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ikusi zaitut gainetik eta jadanik gure aiduru hemen beraz lehenik eta behin, nola deitzen da etxea? Joangi du izena, betidaniko izena du, eta hola zuen izena artxibotan ere, eta nik hartu dualaik ere beti Joangi da. Eta uste dut beraz, horpostan jaunak dakiela zer egan nahi duen justu bai gira kompostelerako bidean, horreagarako bidean. Joaiten gira, joaitia, eta Joangia da nunti joaiten den norapait. Odean pasatzen gira hemendik, pixkat gisa hortara. Eta gu gelituko gira pixka bat zuri esker. Mil esker etxe honen atarian hasteko. Hortilopitzen aizpada nolabait. Joangi, 17. mendeko etxea, etxaldea. Baina zertan diferente, ote da. Zeren eta hau Nafarrako etxe bat baita. Dena den lehenbiziko gauza harri hainitz gehiago, eta ez dugu zureriarik ageri, eta gero guk duguna hemen Baxe Nafarrountan da harri gorria deitzen dena, eta zon ate hau adibidez da bi koloretakoa, hori ere pixkat hemen hainitz zahar etxetan atxemaiten den bi kolore horiek. Ez da Lapurdiko etxe bat, lorioa ez da Lapurdin bezala. Ez dugu loriorik, baina pixkat gauza berzia bat dugu, eta hori ere pasaia bat da, kanpotik sabairat edo barrokirat pasatzeko. Hemen bizi ziren beste hainitz etxetan bezala, xarrak, gazteak, haurrak, zonbait donado ere agian, eta gero mutilak ere baziren. Etxe hau,
zure familiakoa da. Ba, ene familiakoa da, hementik ateratzen gira, eta ene aitatxiren aita hemen guazen, ba, hemen sortua. Proposatzen dut orain ikus dezagun garaian zer zen euskal zuzen bidea. Hots, bazen etxe haien, ondare haien transmititzeko lege berezi batzu euskaldunenak ikus dezagun beraz nola zen hori guztia. Nola hautatzen ote zen etxean egon behartzena? Premia ote zen edo... Lehengo usaiak, erreboluzioan aintzinekoak, zien zaharrena hartzia. Mutikoa zen gelditzen, ala ez zuen importantziaik, mutiko ala neskato izan? Ez zuen importantziaik. Ahalaz premia. Eta mutiko neskato nola gertatzen zen. Notario gisa batzuetan legia pixka bat bihurrikatu ote uzu, hemengo horriduren gatik ala ez? Legia lege da, eta notari batek ez da oso sekulan errain. Legia ingiletik pasatzen dela. Halare erran behar da, hemengo usaiak ez zirenian beti aurrein zen legia ekilan, bietai bat behar zelaik hautatu, biztan da, usaiak hautatzen ginetin, eta legiek ilan atxemaiten alginin, ez dut erten kontrabandako itzuli bat, baina legian berian batuzu frango manera, ordean beti usaia lehenik, etxean abantaila lehenik, beti. Eta pentsatzen dut, denek ala iten zutela, berzik ere ala iten zutela, eta pentsatzen dut, orai ere ala iten dutela. Batut uste, oaintxe ikusi dugun artxiboak unkitzen zaituela peio zenen eta aitatxitzena mintzo baita eta ze ongi hain zuzen ere euskal etxeaz eta zuzen bideaz. Eta hemen gaude beraz, gorriti deitu etxe honen aintzinean biziki adiazgarria den etxe bat. Badut emozioa egia, aitatxiren ondotik pasatzea. Justuki aitatxi Jean Etxeberri entxart deitzen baitzen entxartia etxekoa, eta nire izena entxartiatik heldu zautere. Orduan, lotura hori egitea justu gorritiaren aintzinean ere aski adierazgarria da. Etxe hori, justuki bere ateburuaren mezuan adierazten den bezala, erakusten baitu justuki Euskal Zuzenbide pribatuaren zati importanteenetarik bat. Esplikatzen baitu etxe hori eraiki zela 17. mendean Ameriketatik heldu sosarekin, eta eraiki ondotik ezingo dela saldu. Eta orduan hori aski importantia zen Euskal Herrian, justuki erakusten baitu frantsesez deitzen den l'indisponibilité des biens habitants, orduan hitz barbaro horiek erran nahi dute sinpleki, herri batean etxe bat ezin dela saldu. Arbasoen gandik heldu den etxea ezin dela saldu. Eta saldurik ere, beraz lege hori hausten balitz edo salbuespen batzuen medioz saldu behar izan balitz, bada beste neurri bat ere, Euskal Zuzenbidean, permititzen duena arra erostea, hori deitzen da le retrait lignagé, existitzen zen hori Pirinioetako beste soko batzuetan, baina Euskal Herrian.
Baionako arkitektura, Donibane Garaziko arkitektura edo Maule Gaineko arkitektura, hor ere, hiri arkitekturak dira. Ez da berdin eraikitzen hor, Dona Martirin edo Eletan bezala. Orduan, diferenteki eraikitzen zen, arkitektu lehinuen arabera ere, arkitektu familia ezberdin batzu baitziren, adibidez Amikuzen eta beste batzu hemen Ainoa edo Saran, etxeak diferenteak ziren, baina denak euskal etxeak dira. Eta horrek egiten du nunbait herri honen berezitasuna, edertasuna, eta erronka bat inposatzen dauku nunbait, etorkizunari begira, edertasun hori eta sorkuntza gaitasun hori atxikitzia. Eta aipatzen duzun berrikuntza, izanen da present beraz lauburu kolektiboak eta zuen esku 2020 urtean ateratzen den etxea berrian? Lauburu elkarteak idatzi zuen etxea liburu emblematiko hori duela 20 urte, eta urten liburu berri bat idatzi nahi izan dute, justuki beti logika hori buruan atxikiz, ondarean oinarrituz, iraganean oinarrituz, eraikitzen dela etorkizuna. Baina ez iraganean egonez nostalgiarekin, ez. Eta gaurko beharrei erantzunez. Euskal Herria bilakatu da Euskal Hiria, badakigu gero eta jende gehiago bizi dela hirian, eta orduan hiriko jendeentzat bizi behar da. Luja eta eraiki behar da. Luja eskas da, orduan eraiki behar da kolektiboki orain imubleak eraiki behar dira, baina nolako imubleak hori pasionantea da. Orduan lauburu elkarteak nahi izan ditu justuki olako pista batzu eskaini justuki gogoetarako. Beraz, koridor hemuntaik, hiru gamara ditugu. Nagusi zahen gamara, limixikoa. Bigarrena nagusi gazten gamara. Eta azkena urgen gamara. Eta horra ikusten da sehaska. Horra sehaska, gamaratan zen kutsa eta ogea. Eta muble gehiagorik, duen gamaretan eskualegian etzen izaten. Mise hauk eta estofa guzi hauk ziren linoz eginak, zen ez etxe bakotsak bere lino xoko bat ere egiten zuten linoa, eta gero behaz lino hura ari muntatzen zuten. Hau, sukaldea beraz, edo sukaldeak. Eta bide batez, hauek dira eta hau batez ere, aipatu didazun... Ostion, aipatu dauzut zurginen lana eta erranez hemengo etxe zaharrak, 18. mende arte, zirela zurgin etxeak. Eta dira gero izango argin etxeak. Eta hemen adibidez, ikusten da pitrail lodi hau, eta olakoak badira teilaturaino murru guzitan. Maisturiak, ditzen ziren, maestroak zirelako. Maisuak, hause. Bertze parte hartarat. Egin dezagun. Jean, beraz, hemen sukalde batean gira eta zer zen hori, nola erabiltzen zen? Hau, gu deitzen dugu surruta, hemen egiten ziren baserak. Eta orduan maiz beti bazen olako ermailu bat bezala hor atxikitzen ziren untziak urarekin eta gero basera egiten zen untan. Etxe hau eraberritu zenuenean, nahi zenuen zerbait egin zinez espiritua atxiki, etxearena, baina egokitu 21. mendeari begira. Etxe zaharra zen, zahartua eta erreberitu behar zen zerbait egin edo bestena zeroriko zen. Baina arkitektoaren laguntzarekin erreberitu dut eta enetako helburua da etxe hau bizi zen lehenago, gaura ginelarik baziren hemen gauza hainitz, eta orain ere erreberitu dut etxe bat guaiko
errestasunekin. Eta hor ikusten da, zure nahikunde bat, hots ezkontzea, uztartzea lehen oai eta beti, kantuan bezalaxe, bihar ere bai nolabait. Hor ezkontzen bai dituzu oaiko artea eta lehenengo tresnak. Piskat hori da etxe hontako helburutaik bat, etxe hau reberiturik, posten naiz eta nahi ditut errezebitu hemen artista batzu, eta orduan ala nola guai zonbait egunez eta demora handiz ere izango dira, eta adibidez Gregory Kukel hunek egin ditu margoak, hemen egonik zonbait egun, baita ere untzi batzu. Etxe bat da, bizi den etxe bat. Hemen noski logela bat, eta aipatzen dituztan beste altxor batzu. Ze, txokolateroak ziren zure familian? Baziren baseditar hainitz, aberekin, baina ere baziren txokolate egileak, eta hau zen Arnegin berian. Arnegin. Eta orduan polit etxea zen, eta hor egiten zen txokolatea, ene aitatxiren arreba zen azken egilea, txokolate egilea. Eta familian ere bai, beste artista batzu. Hemen ikusten da. Hori lehenago orainoz, horiek hemeretzigaren mendekoak dira, lehenbiziko argazkilaria Garazin Ergi argazkilaria zen, eta hok oialok baditut bi, Ergiren gure etxean ziren oroitzapen batzu dira, oial batzu margoturik, eta horren aintzinean guk giren bezala egiten ziren argazkiak, oial horien aintzinean. Eta egilea Paristara Lebrun. Abai, hau beraz Elies zalditegia zena? Etxeko zalditegiak, hemen izaten gintuen manduak, gero bi zaldi eta bi behi, behiak esne pixkat izateko, eta bi idi lujeko lanak egiteko. Horregaitik, hor dugu uztagia. Hau behien uztagiak, eta berzaldean idien uztagiak, beraz orduko uztagiak. Bada gauzatxo bat ere, aipatu nahi nukena, eta hau da, sartzean, hor borta gainean, bada lore bitxi bat. Iduzki lorea, ez sorte txarra etxeat sartzeko, beraz hola kanpoan egoten zen sorte txarra, eta etxe gehienetan izaten zen iduzki lore bat, etxe sartzean. Hemen aldiz ere badaia koloreak, bizi-biziak, ederrak, zure sedea baita ere, artista garaikide baten obren erakustea. Eta hemen akala, artista importante bat. Orduan Sarako eta bai Zuaideko eta bai inguruko eskualdun hainitz ekaten ziren baleraren izidat, gaurko Quebec kostaldetat, eta aheman onak gintuen guk eskualdunak hango indioekin. Beraz, Michel Akalak historioak behitz tintatzen ditu, eta behaz hautan ikusten dire urron indioak, eta bai ere aheman onak izaten gintuen, mikmak indioekin. Zeneztagu eskualdunak gaten ginen Ameriketarat, ez ekin luja lapurtzeko, baina ekiekin lanean aitzeko. Guk komertsua egitekoz eskualegitik atatzen ginen. Mil esker benetan, Elies, eskertzen ditut ere gure bertze mintzakide guztiak, ala nola Jean Idiar eta Peio Etxibria intzart. Hemen, beraz, arte garaikideak bere toki hartzen du, etxe zar batean, 17. mendeko etxe batean, ederra da nire iritziz uztartzea lehen eta orai eta
geroa. Gero hontan ere, esperu dut berriz ere bat eginen dugula, beste txirita batentzat. Anartean, ongi bizi, izan untxa, adio.